Gaueko 11:14 galdu egin du Osasunak ligako lehen norgehiagoka Real Madrilek 1-0 irabazi dio Santiago Bernabeun eta honenbestez gorritxoek ez dute garaipenarekin hasi ahal izan liga. Lehenik eta behin gogora ezagun bi taldeentzat lehen partida izan dela gaurkoa, naiz eta Real Madrilek bere momentuan partida atzeratu nahi izan kluben munduko txapelketan aritu zirelako, ligak atzera bota zuen erabaki hori eta ondorioz gaur jokatu dute eta esan bezala talde zuria nagusitu da. Xabi Alonso konako 11ko honen aldeko apustua egin du, 4-3-3ko sisteman, Kurtua izan da tepean, lauko lerroan atzealdean bi fitxaketa berri, Alexander Arnold eskuinegaletik eta Álvaro Carreras ezkerregaletik, Militao eta beste fitxaketak Huijsen izan dira atzealdearen erdialdean, euskarri moduan aritu da Ogelian Txuameni, Valverdek lagunduta erdipuntan Arda Güler, eta goian eskuinaldetik Brahim, ezkeraldetik Vinicius eta puntan Kylian Mbappe izan da. Osasunak berriz Alessio Listi konako 11ko hau atera du. Sergio Herrera izan da tepean atzealdean 3ko lerroa, Boiomo eskuinaldetik Katena erdian eta Juan Cruz ezkerraldetik, Zelai erdian Lucas Torro eta Moncayola izan dira, hegaleko jokalari aurreratuak eskuinaldetik Rosier ezkerraldetik Bretones, barnekaldetik aritu dira Imar Oroz eta Ruben García eta goian Ante Budimir izan da epailea berriz Cordero Vega, partida orokorrean ongi eraman du, baina partida amaieran izan duen hankasartzen nabarmen xamarra geroxeago aipatuko dugu. Hasieratik ikusi da Real Madrid beste badela. Askoz ere entrenatzaile freskoago bat ekarri dute, jada Carlo Ancelottiren sistema eta jokatzeko era apur bat erreta zeuden, Txamartin aldean jendea ere apur bat aspertuta, eta badakigu Real Madrileko zaleak aspertzen direnean normalean entrenatzailea izaten dela kaltetuen irteten dena, eta horixe gertatu zitzaion joan den denboraldian Carlo Ancelottiri. Aldiz hori etzen arazo bakarra noski, eta jokalari berriak ere ekarri dituzte esan bezala, eta gaur lau fitxaketa egin dituzte, bada laurek debuta egin dute, lehena Alexander Arnold, bigarrena Álvaro Carreras, Dan Huijsen bera izan zen lehen fitxaketa, gero etorri zen Arnold, gero Mastantu Honoren fitxaketa egin zuen ofizial, eta azkenik Álvaro Carreras, eta Franco Mastantu Hono argentinarrak ere gaur egin du debuta, 30 zenbaki horrekin, eta honen bestez Bernabeuko zaleek guztiak ikusi ahal izan dituzte gaur Osasunaren aurka. Osasunaren aldetik berriz Alessio Listi izan da berrikuntza nagusia noski, entrenatzaile berria, eskuinegaletik ere Rosier jokalari berria, Victor Muñoz, eta beste sistema bat, beste jokatzeko era bat, gauza asko berriak ere talde gorritxoan, eta esan bezala hasieratik Real Madrilek jokoa kontrolpean eduki nahi izan du, Osasunaren zelaian une oro baloia ukitzen egon dira alde batetik bestera, Osasunakoak zezena toreroen aurrean bailitzan aritu dira, aurrera eta atzera, baina ezin baloia kendu eta ezin arriskurik sortu lehen zatian, eta garrantzitsua zen noski Listiren taldearentzat hasiera horretan defentsan irmo sendo mantentzea, eta alaxe egin dute. Ia da Real Madrilek baloia ukitu bai, baina sakontasun gutxirekin egin duela, hor saiatu da batez ere Álvaro Carreras eta Viniciusen hegal horretatik mina egiten, baina lehen zatian mintzat ez dute lortu. Egia da Vinicius saiatu dela une batean edo bestean alboko marra hori bilatzen, baina orokorrean ez dute lortu esan bezala, sendo ibili dira Katena, Juan Cruz, denak oso erne une oro, eta Real Madrilek ez du aukera garbirik sortu, aukera garbiena behar bada Dan Huijsenek areaz kanpotik egin duen jaurtiketa, baina Sergio Herrerak naiz eta ez duen eskuetan hartzerik izan ongi geratu du. Osasuna ere saiatzen zen, noski, atzean defenditzen ari zarenean, eta Real Madrilen aurka ari zarenean are gehiago saiatu da ez, baloia hartzen zuenean
kontraerasoetan, baina Real Madridek hori ere eta landu dutela ikusi da gainera, ez? Xabi Alonsok oreka hori bilatu nahi du taldean logikoki, erasoan talde ausarta nahi du, talde indartsua dominatzen duena, eta atzealdean berriz atzeraka eta itzuleretan finaritzen dena, eta hori nabarmen ikusi dugu gaurkoan nola Real Madridek hori egin duen, Osasuna kontraerasoan irteten zen bakoitzean Real Madrideko 5 jokalari jada gainean zeuden eta etzieten une bakar batean ere zulorik uzten. Behar bada Carrerasek sakontasun gehiago erakutsi du Alexander Arnoldek baino, nik uste eta gehiengoak alaxe esperoko genuen Alexander Arnoldek sakontasun gehiago edukitzea, baina ez Álvaro Carrerasek gehiago izan du. Baita ere, albiste ona Real Madridentzat Fede Valverde zelaian izan dela, Uruguaiarrak badakigu azken bolada honetan, arazoak izan dituela, arazo fisikoak batez ere, eta gaurkoan behintzat irten da zelaira Tirolen aurka Austrian ez zuen jokatzerik izan, gaurkoan hasierako 11koan aritu da, eta gainera esango nuke, oraintxe bai estatuko dut, baina bai partida guztia 90 minutuak jokatu ditu. Lehen zatia hortxe amaitu da, Real Madriden nagusitasun nabarmenarekin, baina Osasuna sendo defensan ongi, gainera esan dugun bezala Real Madridek ez du aukera garbirik ere sortu, eta bigarren zatia jada 50 minutuan iritsi da lehen gola, zuzen ere Juan Cruzek penaltia egin dio Mbapperi, nik uste ikeragarri arriskatu duela, hor behar bada eta irudi desberdinak daude bertan, eta hor Cordero Begaren interpretazioa modu batera edo bestera hartu daiteke, une batean ikusten da nola nabarmen Juan Cruz lurrera bota eta Kylian Mbappe zangotra batzen duen, beste batean berriz kasu honetan kornerreko beste aldean, atearen marraren beste aldean ikusten da nola Mbappek jauzi egiten duen unean Juan Cruz apaltzen duen, bi interpretazio horiek ikusi dira, epaileak hasieran penalti puntua adierazi du, barrak ez dio zuzendu, eta Kylian Mbappek bikain engainatu du Sergio Herrera baloia eskuinaldera bidaliz. Bizira undu Osasunak lehen zati osoan zehar, baina bigarrenean ja ez du bizirauterik izan, denbora kontua zen Real Madridek arrisku garbia sortu eta gola sartzea, eta halaxe izan da. Eta gerora ere gainera Madrildarrek ez dute maila jaitsi, ez dute intentsitatea inondik inora jaitsi, baloiaren jabe izan nahi zuen Xabi Alonsok, bere taldea protagonista izatea nahi zuen, Bernabeu gozatzea, eta lortu du, naiz eta aparteko distirarik ez erakutsi, eta normala da. Egin batean lehen da biziko partida da, oraindik ere naiz eta kluben munduko txapelketan aritu ziren eta fitxaketa gehienak ere egokitu ziren taldera, hau oso bestelako da, liga oso bestelako gauza da, jada denbora bat ere pasada, kluben munduko txapelketan hor oso denbora tarte gutxian egin behar izan zituzten gauzak, ez oso denbora gutxian egin zituzten entrenamenduak Alonsorekin, gerora oporrak berriz ere, apur bat nahiko nahasia egon da Real Madriden denboraldi hasiera hau, eta oraindik ere naiz eta ikusten den Xabi Alonsok zer nahi duen, oraindik ere gauzak finkatzeko dituzte argi eta garbi, baita Alessio Lisik ere gaurkoan Real Madrid zelako, baina hurrengo norgehiagoketan espero dugu Osasuna askoz ere ausartago bat ikustea gaurkoan, egia da, inor gutxik espero zuen faseetan hori gertatu dela, kasu honetan 76. minutuan egin du lehen aldaketa entrenatzaile italiarrak, Ruben García kendu eta Victor Muñoz atera da, Rubenek ez du bere partida egiterik izan, azken finean Osasuna apenas ibili da erasoan, eta ia une oro atzealdean laguntzen egon behar izan du, eta oso protagonismo gutxi izan du gaurkoan Ruben Garcíak esan bezala. Victor Muñozek behar bada gehiago, ez hor Victor Muñoz ikusi dugun norgehiagoketan, bai Realaren aurka, bai Friburgoren aurka, ikusi dugu jokalari ausart bat, ez? Hor ezker aldean jokatzen duena, erasoko hegal horretan, eta beti izkin egin, beti baloia nahi duena, ausarta dena, eta gaurkoan ere hori erakutsi du bere etxea izan zenean, Bernabeun, eta nik uste Alessio Listirentzat gaurkoan Ruben García jokatu du, baina harrituko ninduke
hurrengo partidetan Victor Muñoz titular ez izatea. Real Madridek ere 78. Minutuan mugitu daulkia Arnold eta Brahim kendu ditu eta Carvajal eta Mastantu ono atera. Alexander Arnoldek esan dugu, behar bada Álvaro Carrerasek sakontasun askoz ere gehiago izan duela gaurkoan berak baino, hala ere partida ona egin du Ingalaterrarrak, eta Brahimek, Viniciusen egaletik jokatzen saiatu da Real Madrid, Brahimi etzaizkio baloi asko iritsi, naiz eta nagusi izan den Real Madrid, eta behar bada Real Madriden ukitzeko erarekin eta gaurkoa etzen Brahimentzako norgehiagoka proposena, hala ere, ongi moldatu da. Eta Carvajal eta Mastantu ono atera dira, hemen berritasun nagusian oski Mastantu ono bera izan da, lehen da biziko partida Real Madriden, 30 zenbakiarekin egia esan ikeragarria da, talde honek duen boterea 63 milioi balio izan dituen fitxaketa bat Kastillan, dauka izen eman da, beraz pentsa nola dauden gauzak futbolean. Eta Dani Carvajal ere irten da, ezagun zarra da, biek ala biek ongi eutsi diote emaitzari, Mastantu honok behar bada berat irten denerako, Real Madridek ere intentsitate apur bai jaitsi du, Osasuna protagonistago zen, eta hori baliatu nahi izan dute, baina ezin izan dute gorritxoek ere aukera garbirik sortu. Aimar ere kendu du 77. Minutuan, Moi Gomez ateratzeko, Aimarrek beste horren beste lasterka gehiago egin behar izan du baloia kontrolatu eta aurrera egin baino, eta horrela zaila da. Eta Moiek ere ez du lortu ez hori aldatzea. Eta Gonzalo García ere atera du Real Madrid, Viniciusen ordez. Viniciusek gaurkoa beste behin ere ez du partida hona egin. Nik uste eta pentsatzen dut Xabi Alonso gaitasuna izango duela Viniciusen bersio horik onena ateratzeko, baina gaurkoa meintzat ez da horrela izan. Alboko marra eta asko bilatu ditu, baina nik uste Viniciusek beste arrisku mota bat sortu beharra daukala eta ez gaur sortu dena. Gonzalo irten denerako ere Osasuna erasoan zen, une oro Real Madridek apenas izan du aukerarik eta horixe minutuak aurrera joan ala saiatu dira lizirenak, baina ezin izan dute Kurtuaren area horretara hurbilduei esan partida lasaia izan da gaurkoa Belgikarrarentzat, baloi bat edo beste eskuekin hartu behar izan du, baina orokorrean ez du ezer handirik egiterik izan. Eta Juan Cruz kendu eta Raúl García atera du argi zegoen, lizik erasora jo beharra zeukan argi eta garbi. Juan Cruzek, lehen zati bikaina egin du oso ongi eutsi dio Real Madrideko eraso zikoitzorri, baina bigarren zatian jada penaltia egin du eta hortikan aurrera nik uste bere maila ere jaitsi dela. Raúl García ez du partida iraultzerik lortu, eta 80. Minutuan jada partida erabakita zegoela. Dani Ceballos atera da Arda Gülerren ordez, Arda Gülerrek partida oso ona egin du, joan den urtean Carlo Ancelottirekin ez zuen asko jokatu, eta behar bada bati baino gehiago hori horrek harrituko zion, duen kalitateagatik, duen gaitasunagatik, nortasuna ere badu, eta Zebaiosek berriz ongi utzi du emaitzari, eta 84. Minutuan etorri da polemika. Hor, nik esango nuke Osasunak errekurritu egin behar duela argi eta garbi txartel gorri hau. Nik uste Abel Bretonesi ez ziotela inondik inora ere txartel gorririk atera behar, iruditzen zait horrelako jokaldiak eta futbolean askotan izaten direla, ez da inondik inora, baina inondik inora ere mine egitera joan, hor hemen jartzen didan bezala violentoa ez da izan neure ustez, besterik gabe erditik enduna izan du, behar bada apur bat indar gehiagorekin, baina txartel gorria zuzenean ateratzeko partidaren altuera horretan jakinda zer dagoen jokoan hurrengo partidetan, benetan zait bat ere bidezkoa iruditu, eta epailea orokorrean fin ari zen, nahiko lerro zuzena osatzen ari zen horgeiagokan zehar, baina hemen erabat okertu da, eta ondorioz Kordero Begaren gaua beltz amaitu da. Hala ere, Real Madridek bat eta huts irabazi du, honen bestez zuriek lehen 3 puntuak eskuratu dituzte, Osasunak berriz datorren asteburuan Valentziaren aurka hasi beharko du puntuak batzen Sadarren.